Ongitorri, hilarte bizi elkarrizketetara. Hemen gaude, heriotzari buruz hitz egiten, eta gaurkoan kontu praktikoetara hurbilduko gara. Hileta zerbitzuei buruz hitz egingo dugu, eta bereziki hileta aseguruetan zentratuko gara. Hileta aseguruak dira norbera hiltzen denerako dena ordainduta ustea, ezta? Inor ez dadin arduratu, diruarekin, eta hor dena da aseguratu, zerbitzu guztia, funerariako lana, kutxa, loreak, eskelak, bakoitzak, behintzat, ohikoan egiten diran gauzak ordainduta usten dira, eta batzuetan baita ere tramiteak eta herentzia gestionatzeko behar diren gauzak, eta hori da, ezta? Ideia da, ordainduta utziko ditut nire gastuak, ezta? Hileta gastuak. Eta datuei begira, Espainiako ohitura dela, esan dezakegu. Espainiako estaduan, 40 biztanleen 50% daukate hileta asegurua eginda, eta beste herrialdeetan ez dago horrelako asegururik. Ez dago, ez da existitzen. Eta orduan, bizitza seguruarekin batzutan, edo beste modu batzuetan egiten dute hori, ez da? Ordainduta ustearena. Gero hitz egingo dugu honetaz, ez nola ze aukera ematen dauden. Ordainketari begira, nola ordaintzen diran aseguru hauek, nik ikusi ditut handik eta hortik begiratuta 5 modu daudela ordaintzeko, primak ordaintzeko. Bata deitzen diote prima naturala edo hasten bazara gazte, 30 urtekin edo hasten bazara ordaintzen, gutxi ordaintzen duzu, eta urtez urte edo pixkanaka igotzen, baina sartzarora asko ordaintzera heldu arte. Bigarren ordainketa mota nibelatua da. Deitzen diote nibelatua. Horrek esaten du, beti ordaintzen duzu, baina asko, kopuru majo bat hasieratik. Nibelatua, beti kopuru berdina izango dela. Horrez dago aldaketarik. Gero badago bebai mistoa, deitzen diotena, gutxi ordaintzen joan urte batzutan, eta 60 urte inguruan ja nibelatura pasatu, kopuru majo batera pasatzea. Eta gero, seminaturala izango zala tarteka igoera batzukin eta hola, eta azkena, 5. modu bat, ordainketa bakarrean ordainduta ustea. Gero igual prima horrek izan alditu eguneraketa batzuk, baina ordainketa bakarrean. Hor, berez, kalkulatzen dut, ordaintzen dela, gastua orain balio duena baino gehiago ordaintzen dela, kalkulatuaz, igoerak egongo direla, baina, bintzat, aseguratuta usten duzu, urteetara kopuru hori ordainduta dagoela eta ez dela egongo sustorik zure familia eta lagunentzat. Hori da, ordainketa motak eta hitz egin da, arazoei buruz hitz egingo dut. Zer gertatzen da hileta aseguruekin? OKU da Espainiako kontsumitzaileen elkarte bat. OKUk egin zuen ikerketa bat edo analisi bat, eta esaten du, azkenean, gehienetan gertatzen dela, hileta bera 2 edo 3 aldiz ordainduta usten dutela biztanleek. Orduan, argi eta garbi esaten du, ez dela ideia ona horlako aseguruak egitea. Argi eta garbi. Baita ere, aseguruekin gertatzen dira, prima igoerak susto handiak ematen dituztela, ordainketa igoera horiek. Gero, batzutan ere gertatu, heldu zaizkit, aseguratuta dagoena, usten zenuena aseguratuta dagoena, ez betetzea edo kontu pila bat gertatzen dira, reklamazioak, eta horrelako egoeretan mingarriak direnak, ezta? Eta horri, beste punto bat esango nuke, gehitu behar zaiola, eta da, Espainiako estaduan 5 enpresa handi daude, 5 enpresa horietatik holan ezagunenak, izango ziren Memora, Albia eta Fun Espainia, segurutik ikusi dituzue inguruan, eta kontua da jabeak aseguruak direla, adibidez, Memoraren jabea, Occidentalia, edo Katalana Occidente da, Albiarena Santa Lucia eta Fun Espainiarena Mafre. Orduan, enpresa handien eta seguruen arteko lotura zuzena da. Horrek ere ekarri aldituen egoerakin, ezta? Zer egin? OKUk esaten duen bezala, esango nuke, ez kontratatu, ez da egokia. Ziurtatu nahi baduzu zure hileta ordainduta egotiak, jakin, gure hiltzen garenean gure kontu korrontea blokeatu egiten da, baina hileta enpresaren faktura pasatu eta ordaindu egingo da, norberen diruarekin. Ordan jakin hori, hileta enpresaren faktura ordaindutuko dela, ez dela blokeatuta geratuko horretarako. Ordan guk ordainduko dugu, aurrezten badu gutxi gorabehera kopuru hori, guk ordainduko dugu. Gure familikoek eta lagunek ez dute ordaindu behar izango. Beste aukera bada bizia segurua egitea, eta bizia seguru horretan,
hiletarako parte bat gordetzea, ezta? Klausula edo baldintza hori jartzea. Eta beste aukera bada hileta enpresarekin, gustoko edo hitz egin hileta enpresa batekin, eta pixkat lotuta ustea nolakoa nahi duzun, eta nolakoa izango dan, eta pixkat olako zerbitzuak ere ematen dutelako. Eta jada baduzu, kontratatuta baduzu hor, kalkulatu beharko duzu, kentzea edo bajan ematea zer izango litzateken, jada segurutik igual bardindu duzu gastua, eta hor komeni dela ziurtatzea zeintzu baldintza dituzun. Benetan nahi duzun hileta hori kubritu egingo duela. Lorak ez badituzu nahi, edo mendiko lorak nahi badituzu, edo erretzea, edo danalakoa. Hori ja ziurtatuta duzula. Baina hitz egin egin behar da heriotzari buruz kontu honetan. Orduan, honek denak arazoak esan ditut, baina beti ez dute gaizki egiten, noski. Baditut inguruan aseguratuta egon direnak, eta asegurua oso ondo portatu dena, da zerbitzuak ondo eman dituztenak, eta ondo zainduta senditu direnak. Orduan, hor gai honen inguruan ezagutzeko, eta hileta enpresek nola egiten duten aseguruekin, eta zerbitzu horiek nola ematen dituen ikusteko, hileta enpresa independente batera, edo hurbilduko gara hileta enpresa independentera. Nitzako gai independenteak izatea oso importantea da, badira enpresa hauek, edo familia enpresak, edo bere kabuz antolatutakoak, ez daukate inungo aseguruekin lotura zuzenik, independenteak dira, zinema produktora independenteen antzera, eta oso interesgarria da, ze gure merkatua nola mugitzen ari den ikusita, enpresa handi hoien funtzionamentua, erosketa aukerak, kompetentziaren legeak, eta horrek oso egoera bereziak sortu aldituzte, ezta? Enpresa txikientzako eta enpresa handientzako. Hori egingo dugu beste olako elkarrezketa baten edo hitz egingo dugu, baina orain, eta seguruen inguruan hitz egiteko, Iruñan gaude, herri erdian gaude, Izarra tanatorioan, eta bertako gerente Mikel Idoaterekin gaude. Mikel, eskerrik asko ateak ireki eta elkarrizketa honetarako espazio hau sortzeagatik. Bai, eskerrik asko zuri etortzeagatik eta heriotzaz eta heriotzaren inguruan eta zerbitzu funerariotaz hitz egiteagatik. Bai, jakintza, ezta? Jakintza izatea eta zer daukagun. Hor, argitu nahi dut, elkarrizketarekin hasi aurretik, nik ez daukadala lotura ekonomikorik Izarra tanatorioarekin. Ezagutzen ditut, aspalditik eta hola, baina ez diate ordaindu, nire hileta egiteko ere ofertarik ez diate egin, ez nago beraien zerbitzu ronda horretan. Urruti gaude gainera. Orain Iruñara etorri naiz, baina ez da tokatzen hortan. Ez daukagu inungo lotura ekonomikorik, eta eskertzekoa da, beraien prestutasuna galde. Gu hasi ginenean, nahi genuen hori zen, pixat heriotzari ere argi ematea, eta gauza askorekin emanatzaio argia, heriotzari batetik tanatoriak nola diseinatzen ditugun, txuriak dira, argi naturala, orain egia da eskualdean gero tanatorio gehiago duela horrela, baina gu duela 10 urte hasi ginen normalen espazio ilunak ziren, heriotzaren inguruko guztia oso iluna zen, eta gu hasi ginen bakotxe txuriak ere jartzen, eta pixkat argia eman genion momentu horri, eta bigarrenik heriotzari argian eman nahi diogu gizartean. Hortaz hitz egitea eta heriotza pixkanaka naturalizatzea, pentsatze dugu beharrezkoa dela, onuragarria ere bai, gizartearentzat, eta hori ere basaiatzen gara aktibitate desberdinekin egiten, Batetik da honetaz libre hitz egin, denetaz, eta gero ditugun beste hitzaldi edo aktibitate batzuekin, dokumental bat eman ditugu herri askotan, mendian lirian deitzen dena, iruditzen zaigu horretaz hitz egiteak beti onura ekartzen duela, eta gainera oso hizketaldi interesgarriak suertatzen dira gehienetan. Zuek, adibidez, sortu zenutenean enpresa, zu esatoz hileta enpresetatik, pelota mundutik ezagutzen zaitut. Nik 26 urtekin pilota utzi behar izan nuen, lesio bategatik, eta zerbait egin nahi nuen, eta proiektu horien artean despedida enpresa bat egitea, agur personalizatu zibilen enpresa bat egitea zen, ideoitako ideia bat, Beste eskaintza laboralak izan dituen, Madrilera jun, mundu finanzierora, baina hori Madrileko bizitza ez zitzaien gustatzen, eta nahi nuena zen enpresan zerbait egin. Eta, nituen bizpairu kontaktokin harremanetan jarri nintzen, eta biete bat izan zen Mikel Legarra, hemen ere bazkidea dena, eta komentatu nion ideia, bera sektore funerarioan urte batzuk zera eman, baina 2 urte ez ere egin gabe,
Eta hori, enpresa ideia honekin pixkat garatzen hasi nintzenean, berak esan zian, horretarako egin enpresa funerario bat, ez? Eta hortik sortu zen pixkat izarra, ez? Dena hasieratik oso aurrerakoiak izan ginen, gauza asko aldatu nahi genituen, eta baita lortu ere. Uste dut ausardia handia izan genuela, tanatorioak zentroan jartzearekin adibidez, tanatorioen diseinua, kotxen diseinua, ematen den zerbitzua, denek esate dute zerbitzu oso ona eta humano ematen dela, baina gero hori demostratu behar da, eta guk 10 urte hauetan demostratu dugu, eta hori eman alizateko, batetik presa kultura bat behar da, ideia bat, baina baita ere kudeatzeko, hau ulertzeko modu bat, baina baita ere ekipoa kudeatzeko modu bat. Ez? Langileak ongi ordaindu, protagonismo handi izatea, bere nahi duten proiektutan garatzea, batzuk tanatopraxian, beste batzuk doluan, beste batzuk gizarte hezitzaile bezala, bakoitzak bere bidea hartu izan du 10 urte hauetan, eta hartzen nahi dira gainera, eta gu hori saiatzen gara pixkat promozionatzen, eta gero haiekin nola hitz egiten duzun, ekipo bat egin, ez da? Ekipo bat eta ekipo sanoa, ez? Bronkarik inoiz ez dut bota adibidez, serio hitz egin baina haiek nerekin serio hitz egiten duten bezala, baina jerarkia egon behar du, dagoelako, baina ez jerarkia goitik berakoa bakarrik, baizik eta taldekakoa, ez? Hori Koldo Saratxagaren liburu bat irakurri nuen, oso ona, horri buruz, asko ireki zizkidan begiak, eta horrelako enpresa mota bat sortu dugu, eta uste dugu zerbitzu funerario oso ona ematen dugula. Arrogantea dirudi, agian pixkat, baina esan dezakez, gero demostratu aldut horrela dela. Ez nik ez dut ematen, baizik eta nire ekipoak osoak ematen du, baina gauza oso politak eta aurrerakoiak egin izan ditugu. Hor, gaia esan duzuna da, hiri erdian jarri dituzuela horrek, tanatorioak, eta hori dala gai potentea, gai honetan ibilin sartu aurretin ikaratia izan naiz, eta badakit, garai horretan esan eskero etxe azpian tanatorioa jarriko zutela, etxe saldatu edo manifak egingo nituela, ze beldur horretan, ez da? Imaginatzen dut horrelako fenomenoak bizi izan dituzuela, ez da? Izan ditugun tanatio guztietan beti manifak kontra izan ditugu. Ni egongo nintzen hor, Guk lokaletan jarri ditugu gure tanatorioak, bi gauzengatik, ez? Batetik legeak onartzen duelako, eta legeak onartu behar du, beste komunitate batzuetan ez dut onartzen, eta uste dut onartu behar dela, legeak onartu behar duela, eta bigarrenik, beti defendatu dugu, duintasuna ere badela, bakoitza agurtzea bizi izan den tokia. Eta hori hirien zentroan da. Eta ez, poligono batean, kurpildun enpresa baten ondoan. Beti iritik kanpo, beti kanpora begira, beti junean, ez. Herriaren erdia, eta hori duintasun puntu bat ere badu, eta hori defendatu dugu, eta horregatik egin ditugu, tanatorio handiak humanidadea galtzen den horietan ordez, 8-10 salakin, ez, egitea 2 salako tanatorioak, baina auzoka eta herrien erdian, eta modelo horrek, uste du gauza on asko ekarri dituela, ez, bakoitza hor bizia egitea, azkenean guk horre egiten dugunean, herri horretako eta auzo horretako ekonomia ere sustatzen dugu, ondoko kafetegia, ondoko lore denda, eta simbolikoki ere, oso garrantzitsua dela, hori askotan hitz egin dugu honetaz, eta da 3 izango bagina komunitatean, eta bat hil, eraman beharrean plaza erdira, eta lehen Eliza erdia udalaren eta hor egin omenaldia, eramatea korta batera edo ikulura, ez? Urrutiago, korta ere ongo zan igual hor herrian, ez? Eraman bastar batera, eta gero parte emozionala ere badago, hau da, zu ezagutzen duzun toki batean agurtzea, gero 2 sala izatea ere horrek laguntzen du funerarioak familia oso ongi ezagutzea, eta familia gehienek esaten digute etxean bezala egon gara. Eta hori handia da, ez Korte Ingles handi batean, 8-10 salakin, eta zakizula oso ongi bakoitzan ondagoen, baizik eta funerarioak oso ongi ezagutzen du familia bakoitza zer behar duen, zerbitzu askoz goxoago ematen da. Eta 3. ere, eta guk enpresa bezala ere hori nahi genuen, ez? Gu hemengoak gara eta hemengo
gizartea eta ekonomia sustatu nahi dugu, ez? Bai. Tokikoko ekonomia hori, kilometro zerokoa, ez? Eta orduan tokian bakoitzeko lorendarekin lan egiten dugu, ondoko kafetegia dago, hau da, eta horrek ere, tanatoriak horrela egiteak laguntzen du, ez? Hau da, hornitzaile bakarra komunidadeekin ez dugu, baizik eta hornitzaile pila, eta toki bakoitzan dagoen hornitzailea, eta hori Los Arcosen, Arronizen, Aion, hau da, herri txikitan asko eskertzen da, baina baita auzoetan ere. Hemen Iruñan ere gertatzen ari da, auzo askotako komertzioak desagertzen ari dira, lokalak etxe bizitza bihurtzen ari gara, eta netzako hori, eta izarrarentzako ere, larri hitzeko modukoa ere bada, ez? Ze azkenean hor, komertzio bakoitzaren atzean, familia asko daude, amets asko, eta horitzen zegoainera, hiria eta herria asko aberazten dela horrelako komertzioa dagoenean. Eta desagertzen ari da, eta gu saiatzen gara, hori ere pixkat zaintzen eta promozionatzen. Bai, erdigunean jartzea heriotza eta komunitatea sortzen, ez? Hori gaia da, eta bai, da beldur irrazional bat, benetan ere pentsatu eskeroz, taberna batek baino sarata gutxiago egiten du, edo malbestia gutxiago sortzen ditu, bai, aparkalekuak, ez da, benetan begiratu eskero, ni horti naturala, da beldur irrazional bat heriotzaren inguruan eta zer sortuko danar. Eta azken batean maitasuna da. Zerbait konzentratzen bada olako baten mina da, baina mina maitasunetik sortutakoa. Da hori kultura eraldaketa bat da, eta zuek hor zabiltzate. Sartzen, taratorioa, justo hor... Aldatzen ari da, nere? Bai, zorionez, asko dago egiteko, bai, beti nahi dugu gehiago. Baina esan aldizut, gu behintzan gaude tokitan asko aldatzen ari dela eta hobera. Uste dut azkeneko Los Arcosen ere herri erdian egin dugu ez dugu arazorik izan. Eta iruditzen zait, pixkanaka, jendea ere agurretan ohiturak aldatzen ari diela, eta pixkat gehiago naturalizatzen, edo dieta mota desberdinak egiten, desberdin agurtzen eta errazago agurtzen, esango nizuke, ez da urte batzutako iluntasun hori, baizik eta, saminaz da desagertzen, beti hor dagoelako, baina ongi agurtzen baduzu, samina hobeto eramaten da. Eta hori ari gara ikusten, hileta heriotza mota oso desberdin eta gogorretan ere bai, batzutan, baina sortatzen da. Baina bidez anekdota bat hemen zabalgunean gaude, eta zabalguneko tanatorio honetan, salbuespen bakarra izan dugu, bajoan jarri, lehenengo pisukoak anai bat han eta bestea ben bizi zen, jeitsi, pentsatzen taberna bat ireki, ben zer egin behar duzu, ezakiz, eta tanatorio bat? Jazta, ni lasainago. Bi seme-alaba zituzten, eta esan zian, seme-alaba galdetzen dit, etorri egun batean bakarrik, eta erakutsiko diet. Erakutsi genien eskatilei eta semei tanatorioa, ikusi zuten normala zela, eta ez dugu inolako arazorik esan. Eta gainera horietako batek esan dit, zenbat lagundu dien neri eta nere seme-alabei esperientzia honek, heriotzarekin genuen harremana hobetzeko. Eta hori ere, polita da. Anekdota bat, baina polita da. Beste modu bat ere, persona batzuk hartze dutela kontu hau. Bai, aldaketak eman aldirela, ez da? Postenaz badoazela argiak egiten, Hor, gero, elkarrizketara sartuta, elkarrizketan gaude, baina elkarrizketa gaia, hileta seguruei buruz eta horra eta zerbitzuei buruz zentratuta, nik sarreran esandakoetatik zerbait zuzentzeko edo ikusi duzu? Edo gehitzeko? Taile tekniko bat bakarrik, Fun Espainia ongi esan duzu, baina aldatu berri du izena, orain Enalta deitzen da. Nola deitzen da? Enalta. Adibidez, Irunen daude, Bilbon daude, buruz esate dizut, hemen Iruñan ere badaude, baina bai, oso ongi azaldu duzu, ez da erraza, ze azkenean aste borrastea da jendearentzat askotan, baina jende asko galdetzen du honi buruz, eta garrantzitsua da, bazaltzea zer den aseguru bat, zer den hileta enpresa bat, zergatik aseguru etxeek duten enpresa hileta bat, Komisión Nacional del Mercado de la Competenciak zergatik onartzen duen ala ez, horri dago beti zalantza, ez? Nola, azkenean guk hemen Iruñan ere jasatzen dugu horrelako presioak, ez? Hau da, persona batek mafre badua bidez eta kompetentzia gurean alta bada, suertatu zait, hau da, badakit eta frobak baditu, horregatik esan aldizut, baina persona batek mafrera ditzen badu zuzenean telefono asistentzia horretara, beste batera bideatze dutela, bere enaltara, eta ez nerera, eta familia horrek izarran egon nahi du, ez?
Orduan, guzti horretaz hitz egitea garrantzitsua da, jakiteko, guk denekin egiten dugula lan, baina lehenengo deia beti tanatorioa egin behar dela. Izarrara edo nahi duzunera, nire berdin zait, nahi duzunera. Claro, hori da, ez da, gaietariko bat, asegurua izan ezkero ere, eriotza gertatzen denean, deitu aldiozu zuk aukeratutako enpresari, eta enpresa hori ez da zertan izan behar zure herrikoa, ondokoa, beti ere gero zerbitzuak hori ite. Legean jartzen du gainera, eta oso esplizituki, libre elección de tanatorio. Las personas aseguradas tendrán libre elección de tanatorio. Hau da, zuk egin du zerbitzua nahi duzun funerarian. Gainera, funeraria guzik, tanatorio guzik egite dute lan aseguru etxe guziekin. Hori galdetu behar nizun, dena jakiteko. Ordan, eriotza gertatzen denean, da, zuk aukeratutako tanatorioari deitu. Zuk deitu tanatorioa, eta tanatorioak deituko du aseguru etxera. Eta hor, dei bat kentzen duzu, gainera nahiko desatsegina dela. Zergatik, deitze duzu eta zentralita batera. Si se ha averiado su vehículo, pulse 1. Claro. Si tiene un siniestro de hogar, 3. Si tiene si quiere comunicar un fallecimiento, pulse 4. Claro. Joder, ezagit. Urertzen, nahiko emozionalki desatsegina da. Orduan hoberena da, tanatorioa daitu, eta tanatoria jarriko da harremanetan seguruarekin, eta ez duzu inolako arazorik izango. Ziurtatzen dizut. Eta jende askok ezaki hori, erizain askotan esate digute ez, norbait ditzen bada segura, esaten digu segurare deitzeko. Esate, ez, galde jozu erzetan atio duten, eta zaiozutan atioa deitzeko. Eta hori da, orain, gure peleia, o behintzat komunikatu nahi duguna, ez, jendeak garbi izatea, tanatoriora deitzeko beti. Lehenengo, arazo pilak enduko ditu gainetik. Edo behintzat jakin, segurora ditu ezkeroz, libre aukeratu dezakezula, baina burrukan hasi alzara, bestea azten bada. Baina segurukin gertatzen denare bai da, nire, guri abiez bi aldiz gertatu zaigu, aizuni izarrarekin nahi dut, bale, eta hori lagun bat zelako ohartu nintzen, bestela nintzen enteratuko agian, seguru batera deitu, eta izarrarekin nahi dut, bai, orain txedoa funeraria. Lagun horrek deitu eta segurura, eta ituko zaituzte. Esan diet, esan non zauden, eta joango naiz. Joan ginen, eta iritsi ginenean, beste funeraria bat agertu zen. Berea zena. Wow. Zer gertatzen da, goizeko hiruak badira, zure ama galdu baduzu, eta ez zaude pentsatzeko hartzen zanenerako beste tanatorio horretan zaude. Claro. Eta sinatu duzunez, eta gero normalean bizitzan 2 aldiz gehienez, erabakitzen dugunez ze tanatoriora joan, jazta, ez pasatzen uzten dugu. Baina garrantzitsua da, aseguru etxera lehenengo ez eitzea. Deitu beti, tanatoriora. Ze gainera, tanatorioa edo hileta enpresa izan da ere memora, da zure segurua bada beste bat, beraiek kudeatuko dute. Osa, ez daude lotuta, ez? Memora izan da horrena? Memora Catalan Occidente da, Catalan Occidenteka seguru marka desberdinak ditu, eta hori ere gerta daiteke. Baina zuk badukazu, Santa Lucia, eta deitzen baduzu memorara, beraiek aten dituko zaituzte. Hori da legea, da orduan izarrara dituta. Eta kasu baduzu, memora deitzen baduzu, aten dituko zaituzte. Lehenengo deitu nahi duzu memorara, edo izarrara, edo nahi duzun tanatoriora. Ordan hori da oinarria. Oinarria. Askatasuna aukeratzeko. Lehenengo gauza. Eta bigarrena, aseguru mota desberdinak daude, eta ere ez da dena txarra. Azkenean, baina bai jakin behar duzu zer ari zaren kontratatzen. Hori da garrantzitsuena. Orduan, aseguru mota desberdinak daude prima unik alde batera utzi eta besteekin. Beste aseguruek, azkenean da, kotxeko aseguru bat bezala. Arrisku bat dago, kolpe bat hartu alduzula kotxearekin, eta horri kobritze dizu. Eriotzarekin, eriotza kobritze dizu. Eta arriskua badago, baina ez dakigu noiz ematen den. Hori da. Orduan zer gertatzen da, zuko 30 urterekin egiten baduzu aseguru bat, oso gutxi ordaintze duzu, zure arriskua txikiagoa delako, hiltzeko arriskua. Eta hor aseguru etxeek arrisku bat hartze dute. Haizu, oso probabilitate gutxi daude, zu 30 urteetatik, 20 urte pasarte, 50 urte horiek, hiltzea, baina hori hiltzen bazara, ordaindu badute berdin, eta hor galera bat daukate, aseguru etxeek. Baina, asko egite dutenez, azkenean, estadistikoki jokatzen dute. Eta azken finean, eta okuk esaten duena hori da, normalean beti ordainduko duzu, kostatzen dena baino gehiago. Zergatik, hori delako bere negozioa. Askoz gehiago. Hori delako bere negozioa. Negozioa da, nik zure bizitza osoan 10 ordaindu badituzu, nik funerariari 5 ordainduko dizkiot, eta geratuko naiz 5 niretzat. Baina hori, nire iritzi personala da, jendeak jakin behar du zer ari den kontratatzen, eta nik beti izan dut,
Gaztea bazara eta pixkat zerbait aurrezteko aukera baduzu, sartu hilabetean 50 euro horiek kontu batera, eta ikusiko duzu nola 60 urtekin kostatzen dena baino gehiago izango duzula. Adibidez, zer da prezioa gutxi gora bera hemen, Iruñan egin ezkero prezio medio edo lako bat? Zerbitzu guztiek dituzte gauza batzuk derrigorrezkoak direnak. Da zerbitzu funerarioa, azkenean gure lana, bigarrenik kutxa, kutxa bat homologatua, hori legez izan behar du, sanidadek sigitzen duelako, eta gero, lurperatu erraustu barroa duzu, horrek duen kostea, tasak. Beste guztia voluntarioa da. Hau da, loreak, eskelak eta bar. Orduan, jakin bar, sala, bera ere, voluntarioa da. Orduan, hori nahi duzun, ala ez. Eta asko aldatzen da. Eskelek adian prezio dute, 300 euro ibakin, baina 3.000 euro arte daude. Hemen Nafarroan bidez, normalena jartzen da modelo 3 deitzen dena, ja dituzu 1.000 euro eskeletan. Jarri nahi duzu, ala ez. Orduan, esan dezakegu, ezer gabe, 2.500 3.000 eurokin egin dezakezula zerbitzu bat, baina gero eskelak sartzen badituzu eta bar, 4.000-5.000 euro ordaindu ditzazkezula. Baina segun zer nahi duzun, gu denetarik daukagu. Gainera guk langile sozial bat daukagu ekipoan, eta zerbitzu sozial bat ere ematen dugu, dirurik ez dutenei, baina gero badugu, atzerrira eramate ditugu, religio musulmana duten marroki eta argelino asko, hain zuzen ere, eta haiei ere zerbitzu berez ematen diegu. Haiek egite dutena ez dute salarik, baina egite dute berak toaleta, hau da, gorputza garbitzea, dute bere ritoa, eta gero, hegazkinak asko balio du. Orduan, gu denetarik ematen dugu, baina gutxi gora bera hori da. 5.000 inguru, 3.000 eurokin egin dezakezu zerbitzu bat. Baina normalena azkenean hori jendeak eskela bat nahi badu, 4.000 eurokin egin dezakezu. Bai, hori aurrezteak ez dela. Eta badakit askorentzat diru asko dela, fabrika batean lan egiten duen persona batentzat, 1.500 euro irabazi ditu, eta esaten du, 4.000 euro asko dira, kopuru handia da. Baina zergatik guk ez dugu hau kobratzen nahi dugulako. Hau da, guk kobratzen dugu behar dugulako. Azkenean gure rentabilidade azkenean, ingresoak, gastuak, normalean 24 orduko zerbitzua. 100% da, osea, edozein enpresa bezala, ez? Ze gertatzen da, inbertsio handiak egin behar direla. Hau da, kotxe funebre batek 100.000 euro balio ditu batek. Eta asko behar ditugu. Tanatoriak egitea, kamarak, eta gero gasto finkoak handiak dira, batez ere personalan aldetik. Zeguk 165 egun 24 ordu ematen ditugu dugu zerbitzua. Eta gainera, abenduaren 24ean goizeko 3:00 deitzen baduzu, gu ordu baten edo 2 ordu gehienez, zure etxean gaude, berdin dio non zauden. Leonen zauden, edo Iruñako ospitalean, edo berdin dio non, ez? Eta gian 3 edo 4 zerbitzu ditugu batera. Orduan horretarako, jende asko behar duzu. Eta gasto finko handiak daudenez, hori kobratu barra daukagu. Eta gero beti desfrenatzen duguna. Eta niretzat horrek zentzua ez duela. Gure beste 121 da. Hau da, 8tik 121 igo zen, batean, eta Europan ezak kobratzen. Europan ez dauka... Edo minimo da, edo laua, edo bestela, eskualde askotan ez da kobratzen. Eta niretzako hori bai dela onartu ezin den zerbait, ez? Hau da, zu gintonik bat hartzen duzu, eta 1,10 deitzen duzu, eta norbait hiltzen zaizunan 121, ez du zentzurik. Mikel, galdetuko nizuke, hileta seguruekin nola lan egiten duzuen? Zuek, zuen egunerokotasunean, zenbat diren asegurua dutenak eta zenbat ez dutenak edo zez berdintasun, nola kudeatzen duzuen bat eta bestea? Bueno, guk kudeatu berdin. Oda, persona guztiei niri azkar eta gaizitzen nagoia, berdin zait norko deintzen duen. Aseguruak, edo hildakoak, edo bere familiak, edo berdin zait ere zenbat dituru duen. Zerbitzu sozialak emati ditugu ere bai. Guk hori sortu genuen ere eta denek merezi dutelako agur bera. Agur eta horretan saiatzen gara. Orduan berdin zait asegurua duen ala ez. Aldatzen den bakarra da, asegurua badu, familiari azaltzen zaiola, aseguruak zer kubritzen duen, ze zerbitzu, zer daude denak sartuak, eta zeintzuk ez. Zuek azaltzen duzue hori, zuek ematen duzue. Edo, batzutan aseguruetxek badute agente deitzen dena, persona bat asegurutik dator, eta haiek ere azaltzen die, baina gero eta agente gutxiago daude. Orduan,
Baina, erlazioa oso ona da, guk azkenean nahi duguna eta denon helburua da, familia momentu horretan ongien egotea eta gur on bat ematea. Hori da denon helburua, ez? Orduan, guk azaltzen diogu dena oso ongi, eta haiek erabakintzen dute zer egin, zer nahi duten, tal, eta zerbait dena sartzen bada ongi, eta askotan, suretatzen da, nik aparte hau nahi dut, aratzorik gabe. Hori da guk kudeatzen dugun modua, ez? Aseguruen merkatua oso desberdina da, adibidez Andaluzian 95% asegurua dute, eta hemen Nafarroan hori aldatzen da. Aldatzen da asko hirian zauden, edo herrietan. Herrietan ia ez dago asegururik, 10% esango nuke asegurua dutela, gainera prima unika bankuek egindakoak dira gehienetan, eta hirian auzoka ere aldatzen da, baina hirian esan dezakegu 45-50% asegurua dutela. Esango nuke jende helduak daukala gehiago. Gazteek baino uste dut denborarekin hori aldatuko dela, eta jende gazteak ja ez duela horren beste aseguru hartzen, eta iruditzen zait ez dakit desagertuko diren, ez dakit. Baina desagertzeko arriskua badagoela edo aldatzekoa. Azkenean bizitza seguru ebida itzen denare badago, merkeagoa da eta diru kopuru gehiago ematen dizu. Orduan ez dakit etorkizuna zein den. Heriotzaren tabua apurtzen denean, Hileta seguruek agian etorkizuna askorik ez dutela izango, ez da informazioa izan da alderatzeko aukera izango duelako. Baina, klaro, tabua dagoen bitartean, bezerorik eta honenak izango gara. Edo forma, nik uste dut aseguru etxek ere aldatuko dutela eta adaptatuko direla, ez? Eta agian orain abidez osasuna seguruak ere ari dira gero eta gehiago saltzen edo izaten, eta iruditzen zait osasuna seguruarekin batera agian heriotza segurua sartuko izutela. Iruditzen zait adaptatuko direla, baina orain arte ezagutzen dugun bezala, bakarrik heriotzarako asegurua, igual okernago, nik ezagit. Ja. Baina iruditzen zait, gaur egungo gizarte gazteriak eta ez duela izanen modu honetan, baina beste produktu batzuekin sartuko dutela, iruditzen zait saiatuko direla sartzen. Claro, orain bankuetan sartzen ari diran bezala, ez? Prima unika hori edo ordainketa bakarrarekin, esatia, diru kopuru hori gordetzen baduzu bankuan, zuk ordainduko duzu, ez daukazu zertan egin beharrik horrelakorik, ez? Hori ni aseguru etxei eta bankuei esan diet, hori iruditzen zaidala gaizki. Uste dut ez dela produktu fidel bat, ez? Gardena. Ze heriotza aseguru izateala ez, zu produktu bat da eta aseguru etxek arrisku bat hartzeute. Zuk, urte horietan hitzen bazara, igual ordaindu dituzu 200 euro, eta aseguru etxek ordaindu behar ditu 4.000 funerariari. Galera bat du, eta hori da kubritze duten arriskua. Noski arrisku hori kubritzen badute gero da, bagian ere zerbait izateko. Zuk ere, inork ez zaitu behartzen gero 70 urte dituzunean jarraitzera, kendu alduzu. Orduan, arrisku hori joko hori badago ez. Baina prima unika bai, zergatik, 40 urtekin egiten baduzu, bale, baina normalean zer gertatzen ari da. Heriotza zer hitz egiten ez denez, hori, esaten nuena ez, azkenean bankuekin zer gertatzen ari da. Prima unika hori komerzializatzen dutela. Zer da prima unika? Zuk EPK, hilabeteka edo 6 hilabeteka ordaindu ardez, egiten duzuna da ordaindu momentu batean. Hau da, imaginatu. 6.000 euro momentu batean, zerbitzu funerario bat kubritzeko. Guzterari gara ikusten, normalean jende helduari egiten zaiola, hau da, 75, 80, urte duen jendeari, orduan, esaten genuen arrisku hori ja ez dago, ze 80 urte perduen persona bat zenbat gehiago biziko da, ez dakit zenbat, baina ez asko, eta gainera kubritze duten zerbitzu hori, zuzuaz funerariara zuzenean, eta 6.000 euro kobratu baizute, 4.000 eurokin egingo zenun. Hau da, 1.000 euroko tarte hori, hori da bere irabazia, ez? Eta iruditzen zait, batetik ez dagoela arriskurik, beste seguru normalekin dagoen bezala, eta bigarrenik, kobratzen ari zara gero merkatuan gutxiago balio duen gauza bat. Horri gehituta, ze uste dut, hori komentatu gabe gelitu dela, baldintzak, ez? Adibidez, seguru batzuetan, jakin dut, suizidioa gaitik, gertatu bada heriotza, ez dutela kubritzen, edo katastrofe bat gaitik, edo gerra egoera, edo mendiko istripua denean, eta orduan,
kontuz izateko ere baldintzekin, ez da? Mendizalea bazara eta aseguril eta aseguru egin duzu, eta mendian hiltzen bazara, bapatien ez du balio. Orduan, karo, horrek ze dolu sortzen duen. Hori da, jakin behar duzu, zer duzun, zer kubritzen eta zer ez. Hori aseguruak emate izu, gauza da, argi esate izuten, zuk argi ikusten duzun, ala ez. Askotan kontratatzu du, jakin pentsatzen ez daigula gertatuko, eta gertatu, atzerrian hiltzen manaiz, zer gertatzen da. Hori ere, galdetu behar da eta irakurri behar da. Karo. Bai, eta hor beti agertzen da eriotza tabua dalez, uste dugula eriotza hitz egitea hileingo garela, eta ez da egia, zientifikoki, hemen gaude Mikelek eriotzari buruz hitz egin du urte askota, nik ere bai, eta oraindik bizirik gaude, da hiltzen bagara izango da tokatzen dalako eta ez hitz egitea gaitik, hori beti izaten dugu. Bueno, ja, amaitzen joateko, zerbait gehitu nahi duzu, gai honen inguruan? Ez, nahiko argi beratu da, batez ere gero, beti jende, eozin adineko jendeari, baina hurbilago daudenez, normalago hori, eriotzaz hitz egitea, ez? Eta gaia ateratzea, jende heldu askok ere honi buruz zergatik egiten du bankuarekin eriotza bat, gure SMI arazorik ez usteko. Eta ezaren ez ere ausartzen, edo naiz eta ausartuta, zure semeek hori esaten diezunean, esate dizute, que no te vas a morir, no hablemos de eso, arazorik ez usteko eta dena ordenuta usteko, duten produktu hartzen dute. Eta iruditzen ze garrantzitsua dela, horren aurrean lasa hitz egitea, eta gaia ateratzea. Hitz egitea. Horretan gabiltza, hilarte bizi elkarrezketetan, eta eskertzen dizut Mikel, tarte hau irikitzea, kontatzea, zuen lana, zertaz argitzea, aseguroi buruz gertatzen danaz, eta dena guzti hau. Eta benetan, opa dizuet onena, lan honetan, eta argia egiten jarraitzea, ez da, zuen zabiltzaten leku guztietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zurin ere, eta bakizu, izarran beti izango duzu zure etxea, asko hori esatu duzune, nik ez dut joan nahi, nik esaten diet beti, gauza ez da, lo malo no es que vengas, lo malo es que te traigan, baina bai, gu beti irekita gaude horretarako, eta eskertze dizut, gurekin kontatu izana, eta egite duzunana. Eskerrik asko. Bueno, gogoratu, okuk esandakoa, hileta seguruei buruz, informazio guztia, ipatu ditugun gauzak eta informazio guzti hau linkak eta referentziak jarriko ditut nererkiaga.es webunean, elkarrezketa honekin batera, eta hurrengo elkarrezketara arte, agurtzen zaituztet, bi aste barru izango gara, eta beti bezala, ondo bizi, eta hilarte bizi.